masa elkartuetan, hemen daukagunak dira bi masa plano horizontal batean eta soka batekin lotuta. Hemen bi masa bat eta masa bi, eta soka batekin lotuta. Orduan, nik honi indar bat egiten badiot, mugitzekotan bi masak mugituko dira aldi berean. Biak aldi berean edukiko dute higidura berbera, hau da, azelerazio baldin badago, biek azelerazio berdina edukiko dute, abiadura konstantea bada, biek abiadura berdina edukiko dute, baina indarren kontua ez da horrela, indarrak ez dira berdinak izango. Bueno, hemen, pentsasagun, nik hemen egiten dudala indar bat, indar hori egiten dudala, itxein aukenduko dut, horrela, bale. Indar hori egiten dugula, eta, indar horren izena, F izango da, bai? Eta zer gertatzen da sokan. Soka tente mantentzen bada, soka osoan tentsio bat dagoela esaten dugu. Ze nik hemendik tiratzean, sokaren bitartez ere honi indar bat egiten diogu. Bueno, indar horri tentsioa deituko diogu. Hau da, hemen tentsio bat egingo dugu, bai? Eta tentsio hori soka osoan berdina da. Beraz, Newtonen hirugarren legea kontuan izanik, hau da, akzio eta reakzioarena, bai? Hemen beste tentsio bat egongo da, berdina, baina kontrako noranzkoan. Tentsio bat egongo da alde baterantz, hau eta beste hau. Baina bi hauek berdinak dira. Soka ez da luzatzen, pentsatuko dugu, ez dela luzatuko, ez dela elastikoa, eta orduan tentsio horiek berdinak direla onartu dezakegu. Bai. Baduzu? Nik badaukat nahi baduzu. Beraz, bi masa hauek kontuan izanik, orain, zein beste indarreke eragiten dute hemen? Bakoitzaren pisua, eta bakoitzaren kasuan sortzen den indar normala. Orduan, bakoitzak, honek pisua, eta honek ere pisua. Eta honek ere, pisua txikiagoa, masa txikiagoa denez, pisu txikiagoa. Eta, baita, bakoitzari sortzen dion normala. Esaten dudanez, hor lurrean sortzen dela nik adierazten dut, baina nahi baduzue gorputzaren erdian adierazi dezakezu. Eta beste hau ere, beste normal bat. Kasu honetan normalak eta pisuak berdinak. Hau adibide moduan da. Hau da pisua, hau bada lehenengo masa, pisu bat. Eta hau da normala bat. Eta hau bada bi, hau da pisua bi, eta normala bi. Bueno, eta marruzkadura badago, bakoitzak bere marruzkadura aukiko du. Bere marruzkadura sortuko du, bere normalaren arabera. Honek izango luke bere marruzkadura. Lehenengoak hemen eukiko luke bere marruzkadura. Eta besteak, hemen. Higiduraren kontra. Ez dira zertan berdinak izan behar. Behar bada bai, baina normalean ez. Bat eta bi. Bueno, hor ditugu indar guztiak. Bale. Orduan orain, galderak. Zer dakigunaren arabera, zer galdetuko digute guri?
Normalean, ze azelerazioarekin mugituko diren, zenbat balioko duten tentsioek, edo marruzkadura bakoitza zenbat izan behar da, edo igiduran azelerazioa zer izateko zein dara egin behar dugun, bale? Baina planteamendua, ez ezaguna kontuan izan gabe, planteamendua antzeko izango da. Newtonen legeak betetzen dira. Newtonen legeak, eta orduan, pentsa ezagun bakarrik azelerazioa galdetzen digutela. Newtonen bigarren legea, indar guztien batuketa berdin masa bider azelerazioa. Eta hori planteatzeko bi modu ditugu. Bi modu egongo dira. Bat, masa guztiak, bi masak aldi berean hartuta, edo masak banan-banan hartuta. Orain ikusiko dugu. Pentsa ezagun azelerazioa eskatzen digutela. Newtonen bigarren legea aplikatzen badugu, masa guztien batuketa berdin, masa bider azelerazioa, indar guztien batuketa, masa bider azelerazioa. Bueno, zeintzuk ditugu hemen igiduraren ardatzean. Igiduraren ardatzean daude, indarra, zer gehiago, kontran, marruzkadura indarra, tentsioa berriro, alde, eta marruzkadura, kontra. Hau da, idazten baditugu guztiak, daukagu, indarra, ken, marruzkadura, indarra, lehenengoa, ken, tentsioa, hemen bat ipiniko dut, eta hemen bi, baina berdinak dira, Gero, T2 alde dago, ezta? Alde doa, beraz, hau plus. Eta gero ze indar gehiago falta da hor, adierazteko? Bueno, idazteko hemen, adierazita dago. Bigarren marruzkadura, ezta? Hau ere, negatibo. Zergatik negatibo, igiduraren kontra doalako. Eta hau zer da, masa bider azelerazioa. Baina ze azelerazio? Ze masa? Biak aldi berean hartzen ditugunez, M1 gehi M2. Bider azelerazioa. Eta azelerazioa bakarra da. Biek dute azelerazio berbera. Ados? Orduan, hemen zer ikusten da? Hemen ikusten duguna da, bi indar berdinak direla, eta ezabatuko direla. Zeintzuk? Tentsio hau eta tentsio hau berdinak direnez, hor desagertzen dira. Beraz, normalean, azelerazioa kalkulatzeko hau egokia izan daiteke. Tentsioak ez badituzte eskatzen, egokia da. Baina tentsioak kalkulatu nahi baditugu, hau ezin da erabili zergatik, ezabatzen direlako. Bi tentsioak berdinak direnez, ezin ditugu honela kalkulatu. Hau da modu bat. Bai? Hau da modu bat. Azelerazioa jakiteko. Beste modu bat. Beste modua, igual, pizkat zailago ikus dezakezue, baina hor guztia kalkulatu daiteke. Bai tentsioa, bai azelerazioa. Eta tentsioa kalkulatu behar den bakoitzean beti masak banan-banan hartu behar ditugu. Zer esan nahi du horrek? Guk hartuko dugula masa hau, lehenengo masa hau, hemendik, sistema hori osorik hartuko dugu. Eta bestetik hartuko dugu beste sistema hau. Bestetik. Beraz, pentsatu behar dugu, sistema bakoitza independiente moduan. Hau da, bestea ez balego bezala. Orduan, ikusiko dugu. Eta ja honekin, hasiko gara ja zenbakiak ipintzen eta. Lehenengo masa hartzen badugu. Lehenengo masa hartzen badugu. Idazteko, lehenengo masan daukagu honela, arraskara egingo dut, honela indarra, honela tentsioa eta honela marruzkadura, bai? Bueno, zer gertatzen da hemen, zer daukagu? Hori da, justu hemen, argazkiaren zati bat hartzen badugu bakarrik zati hau. Indarra, tentsioa, masa. Eta gero jakina, pisua eta normala, bai?
pisua eta normala. Baina, hemen, nola geldituko litzateke? Ba, indarra, ken tentsioa eta ken marruzkadura, berdin, masa bat bider azelerazioa. Horrela eukiko genuke. Eta beste masa hartzen badugu, bateria agortzen. Jango neskaldaren bila, bestela. Un puente, ¿no? En el tiempo ahí, que ahora pueda quedar. Ya. Bueno. A ver. Venga, jarrituko dugu, bukatuko dugu hau. Orduan, masa, bigarren masa hartzen badugu, begiratu nola zen bigarren masa. Bigarren masa, hau da, ezta? Zein indar daude, tentsia eta hau bakarrik. Beraz, venga. Grabatzen jarraituko dugu. Oi. Ba, ez dut gelditu, uste nuen gelditu da zegoela, ba ez. Bueno. Ba, masa. Bi. Hau izango duguna, da hau. Hemen, tentsio bat, eta marruzkadura. Beraz nola gelditzen da Newtonen legea? Ba, soilik, tentsioa, ken marruzkadura, berdin, masa, bider, azelerazioa. Baina hau, bigarren masa denez, ba hemen, M2. Eta zer daukagu ba? Bi ekuazio, eta normalean, bi ez ezagunekin. Ekuazio hau, eta ekuazio hau. Masa bakoitzeko ekuazio bat egongo da. Hemen, indar hauekin, beste batzuetan beste indar batzuk egon daitezke. Baina, nondik ateratzen ditugu hemen dauden indarrak? Ba, irudian ikusten ditugu. Banan ikusita, edo hemen guztiak ikusita. Vale? Bueno, ba, gutxi gora bera, hau da, masa elkartuena. Masak, guztiak sistema osorik hartzen badugu, azelerazioa kalkulatu daiteke, ba, tentsioak ez diralako kontuan izan behar, ezabatzen dira. Baina, tentsioak kalkulatu behar badira, orduan masak banan hartu behar ditugu. Eta masa bakoitzari eragiten dion indar guztiak, eragiten dioten indar guztiak kontuan izan behar ditugu. Eta, ja, honekin, ariketak egiteko moduan gaude.